plazagizon handia da gaurko gure gonbidatua herrikiroletan, edabidetan, burusoilen elkartean, potxoken elkartean, zenbat gauzen ahotsa izan den eta zenbat gauza lau haizetara zabalduta. Viva Luis Mari Bengoa! Apa, Luis Mari! Arratsaldeon, Luis Mari! Arratsaldeon! Ongi etorri! Zikernio zure. Hoxe da zure lekua. Zure tronua. Eskerri asko. Ez horregatik, ongi etorri. Potxokak mendian abestiarekin egin dizugu harrera. Bai, hori da, Pol Diturnier zan horren nagusi. Bai, geroxeago hitz egingo dugu potxokei buruz, baina, Luis Mari Bengoa, kazetaria, sustraia saioa ere, hortxe dago, herrikirolak, apustu mundua, hainbat eta hainbat elkarte, saltsa guztietan sartu beharreko perresila zara zoala? Ez da, sarriten neu eta bestean beste batzu sartu da. Ez etzik ez dagoan nire zerien, aurrea. Aurrera. Eta sartu irten, joan etorri ibilizara bizitza osoan, etxekoek zer esan izan dizute? Bueno, urterak ez ziren egunen izaten. Orduen etxin galatzen zen jenu, kompleto. Kanbuen galtzen ziren puntuek etxin irazi behar. Baina ezagutzen zaituzte gainea. Bai, bueno. Beste berrota maiko urte zuen handarekin espano esautzen. Horregatik. Luis Mari Bengoa, herrikirolak, zuke asko eman diezu herrikirolei? Bueno, eta herrikirola niri ere, bai. Hainbeste lagun, hainbeste postasun, hainbeste gure sustrai bat da hori ere, herriko sustrai bat da, eta guk espero aurrera hartatzen ez da, kanpotik etorriko hori hartatzea, eta belaunaldi berri batzuk hor daude, guk martxan hasi ginean, ni martxan hasi nintzen, herrikiroletan 1900 eta 1913 eta Masilen gehiago gertatu genen Arabako elkarte, ez federazio orduen zegoen federazio de atletismo zan, federazio etorri ziren gero Euskal Jarraritzakin, eta handik urtea egin duen Euskal Herriko Consejo General Basko, herrikirolen kontseilua, egon ginen batzartute zerien Gaztelubiden, iparraldetik lehendakari Agirren semea, hemetik Gipuzkoatik Elizegi, ni Arabatikan, Aretxa Bizkaitikan, Nafarroatikan Leitzar bat, eta horri benuen lehenoko elkarte, Euskal Herriko elkarte. Elkartea sortu zen hor. Eta hortik etorri zen gero, Euskal Herritza martxan zen Euskal Federazioa. Hor sortu zen Euskal Federazioa esan dezagun, ordetaz gain zu herrikirolen ahotsa zarela. Bai, herrikirolen ahotsa, askotan entzun dugu zure ahotsa. Oinere bai. Astebururo. Aizkora soinuak eta zure ahotsa. Tak, eta zure ahotsa. Arri jasotzaileen zeak, mugimenduak eta zure ahotsa. Buruen dugu sorretanok. Bere sorretan da. Luis Mari, lehen aipatu duzu Araba, izan ere herrikirolengatik asko borrokatu zarazu, baina batez ere Arabako herrikirolagatik. Bai, herrikirola, Araban ez zegoen herrikirolik. Herrikirola zen, Nafarroa, Bizkaia eta Nafarroan eskolaritzek, gero Perurenak urtean herrikarotzailea zela, eta gero Gipuzkoan bai, Bizkaioan danetatik jau, eta Bizkaia aldien, esan gizon proba eta hiri proba eta nien, eta hori bai, eta Araban ez zegoen ezer, laudion egon zen hiri probak eta bestik ez. Araban zergatik ez, Luis Mari? Arabatik zergatik ez dira atera herrikirolari handi hainbeste? Bueno, Araba ez da izen sekule Euskaldun ontxarte niretzako, Euskadi da. Euskaldun herri, zaitek, kapitala zen Gasteiz. 50.000 biztanle, eta bertan egu esan, hainbat konbento eta hainbat militar. Flandes dala, bestia dala militarra, da zegoen emestik. Eta bertako jentiek, mundu hartan, hor bizi zen, orduko oituraken bizi zen, eta noz hasi zen hau aldakuntza, boom industrial etorri zanean. Etorri ziren, Espainian zehartik etorri ziren hainbat eta hainbat biztanle, eta Euskal Herritik bai.
marmilen batero guk orduan gerluten gara Euskal Herritik, eta Euskal Herritik guztienak, gehienak, ziren enpresa izuek. Handauzen, bai Gamarra handa, bai zen enpresa zarra, eta natie, Gipuzko aldeko eta Bizkaia aldeko enpresa izuek jarrita. Eta poliki, horra zinen, gaure sustraitxoa sartzen ere, ez? Da, nik uste noan, gauzak gure euskara eta herrikirola eta gure sustraiak martxan jartzi ezala helburu ero bentzete. Egin beharrekoa. Egin beharrekoa. Zuk herrikirolak hizkuntzarekin zuzenki lotzen dituzu. Horretaz gain, apustuak eta herrikirolak ere banaezinak direla, esango zenuke, apustu munduan ere zuk pixua izan duzu? Bai, apustu mundua, ni horre agosna eusenaz beti Iñaki Perurinakin. Apustu mundua, da onion ere, Euskal Herrian indar asko dugu apustu munduek. Herrikiroletan apustu bat egiten denean, beti jartzen da, berez nortasun, horti datorre antxinekoa da, eta horti, baina gu lan egin genuen txapelketa jartzeko, liga jartzeko, kirolarizek ez batez ere urteko txapelketei zain egoti eta apustu bati, urte guztiko plana jartzeko asmo izan, eta nik uste dut hori lortu genuela. Apustuetan hainbat anekdota izango ziren hor? Bai, anekdotak politik eta eskazape, bai, danetatik. Baten bat baduzu gogoan? Bai, bueno. Baten animatu nintzen, apostu da gure lagun batekin laudu zen harrikautzailea, bertakoa, txandio ingurukoa. Eta harekin egin duen apostu bat Gipuzkoako, ez da denik izenik, kontraioenik, ez dute iztendatu gure bera. Eta nobato ero, hartu genituen eta entzun dezan, apostu girazio dela txakete penitza ez, baina nik hori banek izan, baina ez lotzagarriz. Eta ardo nik ino esanarek engainatu. Engainatu? Bai. Irulo egunen hau esan hauren motila zegoela ondo, eta zea, eta guke aurretik urteteko eta pitxoi bezala hartu genituen, eta horrela esan. Guk esan zen, hori badao, gu urtengo aurretik, ingo dugu zazpi jasoaldi, eta zazpi jasoaldi, bazte batek gehiago itxeko asmoek, egogen injarra gure mutilak, eta besti hasi zanien bigarren, beratzi eta 10 egun. Ara. Dagonetzen takila zuzenen, metitzak orduko ea kontu egin je, gure mutilak eta gure mutilak, baina depositeko diru ezerbien euren. Ara. Horrelako gauzak ere gertatzen dira apostu munduan, ez da? Eta ordutik esan nire sekule beste apostu bat berriz egiten eta sartzen. Orain... Lezio ikasita. Orain guk jokatuko genuke Marte Albirak esan behar duena zuri interesgarria egingo zaizula. Uste dugu zure inguruan edo zure ingurukoekin ibili dela. Berak badaki. Bai? Bai, badakizu, ez da Luis Mari. Bai, topen genuen. Iritsi zaizu txibatazoren bat? Topatu egin zenuen? Topa da. Histori izan zen, Elosura joan ginela, Luis Mari Otxandioterra da. Baina Elosun bizia aspalditik. Eta hola Elosura joango gara. Non dago Elosu? Araban, leku zoragarri batean, baina ez zegoen inor. Laukatu. Konfinamentu nola dan, konfinamentu geren duan, argataula. Etxetik urten bez. Eta antxe, eta lehenengo pertsona topo egin nuen, lehenengo pertsona Luis Mari dira. Ze ondo, hola inkognito oso primera natea zitzaidan. Primera, no Marta. Baina hala ere, beste batzuekin ere egin genuen topo, eta zure erradiografia egin genuen. Nahi duzu ikusi? Bueno. Gehienak ezagunak, denak. Eixo, erretxiki inferno hondi horre programa oso polita eskoten izan da egizia hori, Begira, ze polita eta ze infernu zoragarrian bizizaren. Luis Mari! Pertsona bat aurkitu dugu Elosun! Bai, esto! No sartzen zarete? Etxienik. Bueno, Luis Mari bengoari buruz galdetzera nator. Hemendik bizi da gainera, Bai, ondoan. Zure ondoan? Bai, Zer moduzkoa da? oso gatorra. Esan digute saltza guztietan sartuta dagoela. Bastante saltzero da, bai, baina pertsona ona da, Bai. Bizilagun moduan?
Bai, oso ona. Eta ikusten zenun telebistan agertzen zanean, sustraia saio. Bai, hoxe. Bai, claro. Gustatzen zitzaizun programa. Bai, Eta askotan ikusten duzu, Luis Mari. ez la reis. Zein da? Hartu, Pili, zein dan? Aia Luis Mari data. Eo. Jontxo. Beira, nora aurkitu dugun hemen, lan. Luis Mari egunon. Suposatzen da, destranjiz etorri behar nintzala erdiskutuan eta begira. Zertan zabiltza? Bueno, hemen basozetan beti da lana. Bai, ez da? Esan dena, lehenago Alcatraz esan zen, cadena perpetua dau. Eta ze paraje ederra da hau. Bai, hau da, nire handri jaio zen hemen herri honetan, nire utxandu ziguenaz, betik 12 kilometroa dau, eta bindela 11 urte eskondu nintzen, ona, eta orden naz, bizkeino dekuna ja labez de kama. Zer egingo deuz orain, platoan egongo zara aldi berean. Osea, elosu gaude eta platoan. Telebistako magia. Telebistako magia hori, telebistako magia. Zer esango zenioke zure buruari? Nire bizitza oso pozik nagoela, gero suerte boki dut, bai, etxeko jentekin eta nakin, lagunekin ere bai, lagun asko dagoaz. Eta aberatzatasun hau da, lagun asko bikia eta ate asko zabalik bikia. Luis Marian dago lan, eta esan dio buelta bat emango genola. Baina bere etxeko atea erdi irekita dago. Kolatuko naiz, ea norbaitekin egiten dugun topo, venga. Egunon! Hasta la cocina, esaten dan bezala. Ageda izango zara. La mujer de don Luis Mari Bengoa. ¿Qué tal te trata? Muy bien. Hombre, con la cuenta que le tiene. ¿Se ha jubilado o no se ha jubilado? No se ha jubilado nunca. Yo ya quiero que se jubile un poco de algo, pero no hay manera. Bueno, bukatzeko mezu bat, Luis Marirentzako. ¿Qué le voy a decir? Que yo, para mí ha sido lo mejor que he tenido. Ha sido. Siempre hemos estado muy juntos, hemos ido a todos los sitios juntos. Pues bien, estamos muy bien los dos. Así que, ¿qué voy a decir más de él? Que yo no podría estar sin él. Marta, ze polita, Luis Mari, ze polita. Luis Marirentzat. Maitasun deklarazio bat izan da hori, Hain bat urtien, Ze polita, bat urtien, bai. Benetan, sekulako suerteko nire Andrekin, bai. Zuk zer esan nahi diozu emazteari, ziur telebista ikusten ari dela? Ba, zer esango horik, berak esan da bena. Batez beste orain ere hor geude, bizok batea, eta bakizu, ez da bai da beti oten die, baina beti positiboz ikusten die gauzak, eta horrela eretuen du bizimodu horrea, posik. Zoragarri. Bueno, guk ere aurrera jarraituko dugu eta pozik jarraituko dugu Luis Mari. Eta gurekin da Jon Garate. Apa, Jon! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Apa, Luis Mari. Apa, Jon! Gaur bideo polita ekarri dut, aber ze ekarri dezuzut, Bai, nik ere bideo politak ekarri ditut. Vale. Artxiboko irudiak, irudi zarrak eta ezain zarrak ikusiko ditugu. Eta esan die bixi-bixiteko, eta zingo gara, bale? Hau da gaurko artxiboa. Ze txintxoa jo, no zondo, Txintxo, hombre! Bai. Bueno, bai. Betik ez du kasurik egiten, Bai, baina. denbo galduko. Venga, 2002, 2010 eta 2018. Urte horietako irudiak ikusiko ditugu hain, bale, Luis Mari? Eta hasiko gea 2018kokin, zuk oindala gutxi aipatu ezu, herri txiki infernu handi esan dezu. Bai. Eta zu programa hortan atera zinean. Bai, bai. Eta nik kontatuko izuet pixkat historia, nik soldaduzka estetin. Orduan gehiagi ez kontrolatzen tema hau, baina no, asuntua da, zu juntzinala soldaduzka egitea, eta bertan zon trompeta jotzezuna, trompeta zalia esango dugu, eta zuk esan zenion sargentoa, ez dakiz zenei esan zenion, jo toko mejor que ese. Eta hortik aurrea, zu izan zenion trompeta jotzezuna soldaduzka. Bai. Hala da, ez da? Horrela da, bai. Bale, baina ikusiko ditugu irudiak, herri txiki infernu handin, nola zuk trompeta nola jozenun, eta pagadi firme, jarri zen. Leira. Soldaduzkako sintonia guatzen zea, kinto levantatoik. Gero,
korretinen aginduek. Firmes. Firmes. Descanso. Joder. Eskuma. Izquerra. De frente paso ligero. Bueno, fenómeno, Luis Mari. Fenomeno! Fenomeno, Luis Mari! Ekarri bertzen dut Listo. trompeta gaur. Listo, ja soldauzki egin duzu, Jon. Urte osue jogarri nabe, esaten dabe, prohibido ensayos musiko vocales da orden. Baina nik 10 urte tekin jasin ditzen Otxandioko bandan, beste nire dago batzukin, eta soldatzako nolu 10 urte eta piku, egin duzen trompeta goten, Gazteizko jaiek izen ziren agostuen, orduen be blusa talde batean abasoloketan urteten genuen joten, eta gunitzen soldotza, bukadura eta zea plena forma esan dena. Bueno, da nego esan reklutak eta korneti putzi inezin je, sargentu ikusi un fenomeno, no, un veterano, nire hartien. Da horrela. Segun tiro bat bota eta orden soldotzen ez. Jarraituko dugu urrengo bideoa. Zu ateratzen zea, baina etxe ateratzen. Erdizka, aber nola esango eten. Kontua da, zuk 24-25 urte zehontzala aurkezten. Sustraia programa aurkezten, 24-25 urte. 86an hasi eta 2011 arte. Badi urtek. Eta hainbeste urteta gero, hainbesteko arrakastata gero, izar guztiak bezala, zuk ere zure imitazioa eduki zenun. Zure imitatu zituzte. Bai, ikusi izan dezu? Bai, behin ikusi zenun. Behin ikusi zenun. Bigarren ez ikusiko dugu, bale? Ikusiko dugu nola imitatu zuen Guazemanken, Egoitz Lasak nola imitatu zuen Luis Mari, eta zuk ikusi, ondo iteun edo ez, irudiak pixka desagradable, xamarrak badia, desagradable, baina, bueno, ikusiko dugu, beira. Ongi etorri, sustraiara. Gaur, Jose Mielek baserrian egindako albertxiko mermelada ezagutuko dugu. Probazak, bengoa! Probazak! Saio aurkezten ari naiz, Jon. Probazak izona! Aizu. Gogoratzen hau zan ikusi zenuna. Bai. Hori, Bidal Salcedo hori galdetuko diogu urrengo batean zerren erreakzio izan daitekeen hori edo... Bai, ekarriko Bidale beste kubo baten. Bueno, eta bukatzeko hirugarrengo bideoakin, eta hau da hiruretan zarrena, 2002ko irudiak dira, eta zu programa ezberdinetan ibilizea gauza ezberdin eta jende indartsu eta jende artista askoekin ibilizazu. Jende askon managerra izan zea. Oin ikusiko zaitugu Iñaki Gilekin. Iñaki Gil, munduko pertsonik indartsunetakoa zan, eta zu berari laguntzea Zorginen laratzea juntzinen. Bai, Zorginen laratzen Iñaki egintzun danetikan. Jendez betetako autobus bat muitu, kotxea bolkatu, eta tartean beste haure bai, behira. Iñaki Gil eta beti ondoan izaten duen Luis Mari Bengoa, Gabon bioi. Gabon. ¿Qué podríamos hacer? ¿Sí? Bueno, muy sencillo. A ver, venga. Tú al coche. Y aquel al coche. Luis Mari. Bai, aseguratuta zao, hila sain, Mikel. Joshua, al oro! Zazollea, Iñaki. Iñaki hil zen, ondala urte bil zen, ataka burur eta... Ara. Utilo oso ona gatorra. Eta norena izan zen ideia hori, Luis Mari? Bueno, idea betiek soldadako gauzak egiteko, gauza berrezek eta invento berrezek beti gertu izan gara, eta horrek ere bai. Autobusa eramaten eta... Baten jo ginen Samaniagoa traktora duten, da bertako basarritar batek zerbitzen freno manu jarri eta Iñakien puz bat den moitu zin,
no vengo más a este pueblo, sonda martxaban, azarute. Jon Garate, eskerrik asko gorgo irudiak ekartzearen, eta berriz zango gara. Mila esker. Luis Mari, egia da zuk bankuan lan egiten zenuela, eta horri esker nekazaritza munduan sartu zenuela muturra? Bai, bi parte dauz hor. Lehenengo Banko Bizkaian izan nintzen, Marbella ere joan nintzen lanea, Banko Bizkaiatik edan bertako ofizina martxan jartzen. Eta erotorren nintzen oposizio batzuk egon ziren Kajarroseako, Bitxoiako municipaleko, eta presentatu nintzen, da atenuan plaza. Eta orduen Kaja municipala pizkat lurre jota eguen, batez ere provintzian, Arabako lurralden. Eta zuderetu ere barrizik etorri ziren, eta oso komertzial eta beste bentele batu egin, eta pizka eta harremanetan jarri nintzen zudiretoriaz, berak zauztan, usted no tiene que estar en este puesto, usted tiene que estar, usted es vendedor. Egizilik, hasi nintzen tailarretik martxatu eta gero, hasi nintzen liburu saltzen lehengo, eta gero drogeria temak saltzen, eta gero, bankuen era, Marbellan honitzen nien, komerzial bezala lanak jene hona zen, eta Baserrez baserri ibili zinen, ez da? Bai. Lehenengo arek saltzen, baserri. Oinon aramezo aldien nik salduiko betunak egongo die. Beraz, baserriz baserri saltzen, eta azkenean zuzeu sartu zinen gutxi gora bera, nekazaritzaren eta abeltzintzaren mundu horretan, ez da? Gero, pasan nutzen hoxe, Kaja, eta Kajan berak ezostan, usted creo que puede ser la persona adecuada para que cojamos vuelo en la provincia y me han dicho que conoce usted muy bien la provincia. Bueno, conozco, sí, bastante bien, pero bueno, estoy dispuesto a horrela. Hasi nintzen, da beti eukibidie saltzeko beti estrategiak. Da nik ikusi nuen, liburu saltzen hasi nintzen estrategia bat izan nintzen. Beti eukizu motiba liburu saltzen oso gorra da. Jote oso atie, eta bai amakero, amaitakero, batekero, eta zu norzea, nena fulano, eta zuten ateaz muturren jota, ospa, bestatzuk, da orduen estrategia bilatu berra. Gero egin genuen eskola eta jun, liburu erregalau eskolan, da bai fitxa guzti, eskolako fitxa guzti eta aiken izena, amen izena, nun bizitzen mutilikoa, eta, bueno, da zeinen beti, irebazleen etxetik, da iso erretan zepazen da, fulano gerozi dago liburu, aurrepe bai, nipe ere bai. Bueno, da, hortako, provintzian lan egiteko estrategia gertatzen izan. Hasi ginen ere lanien, euskara munduen ere hor sartute beti izan egon naiz. Eta, esan duen, hau da nitzako oportunitatea, bai herri kirola, bai euskara sartzeko Araban. Bai, eta gero, hortik etorri zen, zure baserrian ikaskuntza horretatik, sustraia saioa, ez da? Bai, sustraia gero berandu hau, handik 11 urtea zinen. Bai. Urte askotan aurkeztu zenuen sustraia? 24 urtean. 24 urtean esan du Jonek. Zer izan zen saio hori zuretzat? Oso aberatza, oso posgarreze. Da gero, pizke bat martxan jartzie 10 urte aurretikan egin duen lana. Ni hasi nintzen, herrikirolak eruen Arabako plazatara, igandetan, ordu bi egon lanien, gure herrikirola ziela, eta Kaja municipala bizekiguela, eta horre laguntzen ordean. Horreko nik egiten nintzen, da, bueno, hombre, si tu eres el taller de los chistes, da, ordean harremanetan zi, horrean hasi nintzen Arabako erreziak esautzen. Eta gero hortik, sortu ziren, Kagarrosen laguntzak inean, federazioa, txapelketak, danak hortik sortik. Gero, nekazaritza munduen ere bai, nekazaritza munduen, sarute buru belarri honitzen, bete abere munduen. Abere munduen honitzen sarute tope. Lehenagoko, anedota bat, egor ere, hor 78, eta mazortzi, meretzien etorri ziren, hemengo Nafarroa onduen daue zera bat, ingeniero agrikola teknikoen eskola bat. Eta handik etorri ziren gola berri bat etorri zen, kamara agraria okak horrek errit, etorri ziren dana berrizek. Eta ni entratu nintzen da batek egin, bueno, bazkai bat pagatu notzien, da, bueno, esan notzien, bueno, ustedes venís con unas ideas renovadas, y yo de esto no entiendo mucho, pero os hago un tratu bat egon zuet. Zuek
txarlek esan man, nire txarlekin, ze basarri txarra, txarlaten ematen azte bazea, 5 minutuen lo dago. Hemen bihauze, una imagen más belen bizkale, horrentxen ikartea ezin notzien, da, imagina batek balizu dago mila egiz baino, da, orden, inbiuz, zauka esan duzen lukua, bai, emetik ata, gure basarri txarrak. Eta horregal, hasi ziren, lehoko ardizaleekin hasi ginen, lehenko iparralde orduen oso diseminazio artifizialeko ordiak neguen, eta zea, eta abar, eta hasi ginen hor, ataten, jenti ataten, bai... Luis Mari Bengoa, jarraituko genuke zurekin izketan potxokei buruz, burusoilen elkarteari buruz, baina beste noiz bete etorri beharko duzu berriz ere. Demora joan egin zaigu. Nahi duzu nien. Jak eta azpeiti niteko eta harreman handizia, eta eskarrak emona ere bai. Hasi ginen urrezko eskora txapelketarekin, hasi ginen orduko alkatiari esker. Bai. Eta txapelketa gure final guztiek aneiten duguz horri esker. Eskerrak eman da azpeitiari, gainera esan zu trompeta ere jotako zarela Luis Mari Bengoa. Eskerrik asko. Etortzearren, eta bakizu, urrengoan berriz ere hemen. Potxokak eta burusoinak aipatzeko. Eskerrik asko, Luis Mari.